Esan nahi dizut zer abesten dudan, zer amesten dudan, bi munduren gudan, autu bat egin dugu, kantatzen du J. Martinak. Eta autu horrexek berak batzen ditu gaurko hiru gonbidatuak. Hirurak dira Euskal Herriko Mugimendu Sozialistako kide. Autua ordea erabaki hutsa baino gehiago da. Aurrez dituen baldintzei erreparatu behartzaie eta ondoren dakarrenari, dituen ondorioei. Gaur, Lugorrira ekarri ditugu Katxalin Bartzena, Aitor Bizkarra eta Peru Iparragirre. Bueno, hor pixkat programa berezia edo gelditu zaigu. Gonbidatu baten partez edo, ba, hiru ekarri zaituztegu. Gainera, bueno, nahita, pentsatuta pixka bat, bakoitza naiz eta disziplina banatatik edo disziplina banatan tematu zareten, ba, literaturan, bertsoan, musikan. Bueno, uste eta zuen esperientzia pertsonal horrek eukiditzakela oinarri zera batzuk, ez? Konpartitu batzuk, ez? Eta ikusteko baita ere disziplinen artean ere ze harreman egon daitezken, bai politikoak, bai garaiari dagozkionak eta barrak, ez? Lehenbizi hasteko esan dugu esperientzia pertsonala edo aipatu dugu, hortik hasi nahiko nuke. Pixka bat zuen ibilbidea, nola ikusten duzuen zuek artista ibilbidea, eta batez ere interesatzen zaidana da autobiografia horretan, autobiografia artistiko horretan, hirurok zarete militante komunistak, hirurok izan zarete Euskal Herrian bizi izan dugun mugimendu sozialista gorpuztu duen haustura politikoaren parte, nola zeharkatzen duen eta non juntatzen diren, zein unetan juntatzen diren eta nola elkarlotzen diren biografia, autobiografia artistiko hori eta zuen autobiografia politiko baitare. Zai, Katxalin, hasiko gazina. Ba, nik esango neuke politikarekin harremana edo militantziarekin harremana nire kasuen askoz lehenagotik hasi zala musikarekin edo artearekin izan dudan harremana baino. Gure herrian, bueno, sorte aukidot oso kontesto politizatuan bizi izan azelako eta zorionez gu nita nire lagunek 13-14 urtegaz ja hasi ginen inertziaz, ba, gaztetxera hurbiltzen, gazte ikasle antolakundean ibiltzen eta hor ja bai sortu zara niregan grim bat edo gogo bat, kontzientzia bat ikusteko zer gertatzen ari izan edo ulertzeko nire ingurua ulertzeko eta ere aldatu nahi hori, ez. Gero unibertsitatean sartu nintzenean arte erretako fakultatean, bueno, esatea be bai bastante rebote sartu nintzela arte erretako fakultatean eta artearekiko nuen ulerkera nahiko instrumentalizatua zala ordura arte, ez? Eta arte erretako fakultatean sartu nintzenean niretzako nahiko txoke handia izen zan, de repente ikusi nahuelako, bueno, oso ulerkera ezberdinak daude bertan ere bai, ez? Bertan dagoen jendeak oso iritzi ezberdinak ditu artearen inguruan, baina bai, hasi nintzen ikusten artea bera bazela gauzak ulertzeko, irudikatzeko, ez dakit, mundu oso bat edo era oso bat bere lenguaje propioarekin, bere muga eta aukera ezberdinekin, eta horra hasi nintzen apur bat gehiago mundu komplejo hori horretan sartzen, ez? Eta justo momentu horretan ikuste dut gurutzatzen diela nire bi mundu horiek, militantziarena edo ez dakit green politiko horrena eta artearena, ez? Eta egia esan nik uste dut oso kontraesankorra izan dela askotan, baina bai oso intensoa niretzako bilaketa bat egitea, nola uztartzen dien bi esfera horiek. Eta nik uste dut, gero, bai J. Martinarekin, baina bai nik personalmente nire helburu artistikoak planteetan dotezenean edo pentsatzen dutenean nik zer aporte aldot artearen arloan
gatazka hori beti dagoela presente eta hortik sortzen diela nire zinegonak, ez? Zelan aldotaz gauza batzuk adierazi, zein da forma egokia eta ez dakit, horren inguruan mugitzen da apur bat gaur egun nire kezka edo nire zinegona. Zure kasuan bizkarra bertsolaritzan edo tematu zara gehiago, ez da hitor, ibilbide horretan ze nola ikusten duzu gaina atzera begiratuta, gaur arte. Bai, nire kasuan bertsolaritza eta politika hasieran behintzat paraleloak zirela esango nuke, bertsotan nahiko umetan hasi nintzen eta politizatzen esango nuke, alde batetik Kataliniek esan duen bezala, ni ian hasi nintzen institutuan, Ernairen eratze prozesuan zugu hartan ere ibili nintzen. Eta gero bestaldetik Abadiñoko gaztetxean, eta hor bestelako harreman eta politiko eta heziketa politiko bat izan nuen, eraman ninduena Euskal Herrian gertatzen ari zen bira horren kontra jartzera, edo ezkerra bertzala egiten ari zen zera, bira estrategiko horren kontra jartzera. Agian simbolikoa izan daiteke, bertsolaritza eta politika batu ziren, edo bertsolaritzak eta politikak topo egin zuten une bezala, gogoan dut, nik kantatu nuen azkenengo Euskal Herriko eskolartekoan. Claro, gaitzat jarri ziguten, ez dakit, biharamunean zen, gure esku dagoen horrelako lehendabiziko gizakateetako bat, eta gaitza jarri ziguten, claro. Markoa jarria zegoen, bertan bertsolari gazteo kantagen esan, ze posi joango ginen, alkarri eskutik goratuta, eta barretan kantatu nuen, hori antzerki bat zela, eta ez da gizar. Esku egiten dugun antzerkia. Bai, gara jortan, azerretu nintzen, momentu. Seguro, hainbat azerretuko ziren. Egia da, orduan politikoki enuela nire espazio horik bilatzen agian gaztetxe zulotikat, eta horrek eraman induen urte gutxi batzu ez, bertsolaritza ustera ez, baina bai pixka bat bigarren mailan jartzera. Eta Madriletik itzuli nintzenean, orduan mugimendu sozialistaren eratze garaiak ziren, eta beste une simboliko bat izan daiteke, politikak eta bertsogintzak topo egin zutena nire bizitzan, adibidez, Bizkaiko kantatu nuen lehenengo finalean, iari, egurtzen zebiltzan alde guztietatik ia egiten ari zen barne prozesuagatik eta bar, eta nola iari kantatu nion. Eta horrek eman zidan indarra, horrek eman zidan bulkada esango dugu bertxotan beste jauzi bat egiteko, eta berriz nire interesen baita lehenengo mailan jartzeko. Bai. Guk ere Peru hau aspalditik literaturaren zeran behintzat buelta horretan ere, aspalditik nik uste dute egon direla garai hartan pixkat intuizioak egizan zitezkenak, baina badago ibilbide bat zeharkatzen duena politikak eta literaturak baita ere, ez? Bai, hasiera edo ezakitu. Bai, itu bandaren kontu horrekin hasi ginen, eta elkartzea gazte batzuk idazteko, eta idatzetako hori publikatzeko, eta pixkat hori zen ideia orokorra hori intuizio batzuk eta bazuen, kezka batzuk bazuen, politizatuak nik uste testuinguru, Euskal Herriko testuinguru orokorrak ematen zuen markoagatik edo. Baina, hori, intuizioak, ez? Batzegoen belaunaldi, nola baiteko, belaunaldi bat eraikitzeko gogo bat ere, ez? Jende bat topatzeko nahi bat interes eta kezka antzekoak izango zituena, edo inkluso interes eta kezka horiek elkarrekin bilatzeko nahi bat ere izan ziteken, ez? Literaturen bitartez, edo dena delakoa. Eta hor sortzen da pixka bat itu bandaren kontua, eta ni bintzate bultzatu ninduena idaztera, eta horren inguruan hausnartzera eta abar. Eta hor parel, baina nik uste bai atzera begiratuta, eta niretzat pertsonalki bai prozesu paraleloak izan direla politikaren inguruko hausnarketa eta literaturaren inguruko hausnarketa, eta askotan baita bereizita ulertu izan dituenak, ez? Politika antolatua zari naiz, beti komunismoa ideia eta askatasuna eta gauza horiek
hor egonda ere, ez, politika antolatuarekiko bereizketa bat jardun literarioan ba, nik uste bai izan du, ez? Askotan literatura introspektiboagoa izan daiteke, naiz eta modu kolektiboan egin, hor gauza horiek ere badelako. Eta gero baina pixkanaka ere, ba, hausnarketak eta irakurketak eta batak eta besteak eta konbentzimenduak eta bai eraman naute. Nolabait literaturak ematen dian, edo literaturaren bidez egin nahi dudan hori eta mundu honetan eman nahi dudana eta pentsatzen duena eta eragin nahi dudan modua ezinbestean uztartuta daudela ulertzera eta horri zentzu politiko sakon bat eman nahi izatera, ez? Ulertzera ezin dela bereizi, edo bueno, bereiztekotan bereizketa hori aski faltsua dela, ez dakit, bai, osea, mundu antolatu dagoen formaren gatik eta gure gizarte antolatu dagoen formaren gatik, jardun literarioa eta jardun politikoa nolabait mundu horretan eragiten duena, ez? Horiek ezinbestean lotuta daudela. Eta horrek ematen diola benetan zentzua, itu bandaren garaietan eduki genitzakeen kezka eta interes hoiei ikuspegi politiko bateko, borondate politiko kolektibo zabalago batek ematen diola benetan funtsa eta potentzia eta gaitasuna eragiteko, ez? Eta ez daia izan, literatura, inoiz ez da denbora pasatzeko, baina askotan ez dakit, gure belaunaldia, behintzat nire sentsazio pertsonala bada, ez? Umertzurtz sentitzea puntu batean, nire bizitzarekin ez dakit zer egin, orain, ez? Formula horretiko lagunek esaten duten bezala hori oso zabaldua den sentimendu bat izan dela. Testuinguru politikoak ekarri duena, eta gero aipatuko ditugune beste auzi batzuek ekarri dutena nik uste, baina horretan, testuinguru horretan edo zerbait egin nahiak eta zerbait hori modu efektiboan egin nahiak eta ez, zer egin ez jakite horretatik ateratzeko modu hausnartu bat eta bai izan dela militantzia politikoa eta horrek dakarren hori ez, esan duela, borondate kolektibo horren guztiaren indarra, ez? Pixka bat, hola. Hori, bueno, ja dagoeneko horrelako errepaso azkar xamar bat eginda, ikusten dira elementu komunak, kezka komunak, intuizio komunak, hasieratik eta ibilbide bakoitzean forma desberdinak eta modu desberdinetara bideratu direnak, baina bueno, azkenean historiak horrela funtzionatzen du, ez da ezer kasualidade hutsez gertatzen, esan dezagun, ez. Claro, guko honetaz aspalditik eta asko hitz egin izan dugu, nolabait konpartitzen dugu horrelako momentu une historiko bat, belaunaldi eta adin batek ematen diguna, ez? Eta, bueno, esango nuke ibilbide guzti hauetan ibilbide guzti hauetan ikusten dela orokorrean gainetik doan hitz bat edo jartzea baldin badago krisiarena dela, ez? Oso modu azertatuan uste dute deitu izan zaiola gure belaunaldiari krisiaren seme-alabena, krisi bat bakarra ez, baizik eta krisi asko bizi izan ditugulako, ez bakarrik krisi ekonomiko bat baino gehiago, baizik eta krisi politikoarena eta bar, eta batez ere ez, baina krisi kulturalaren, gai hori nahiko nuke jarri behintzat mahai gainean, Lugorria programa honen izateko arrazoitzat edo jarri deguna, ez? Euskal Herrian ikusten gure belaunaldian oso modu nabarmenean mamitu izan dena eta intuizio guzti hauek behintzat hortik irakurri daitezkena, ez. Hor, nik uste dut daudela bi ametsa hundiren erorketa bat edo dagoela, ez. Esan, ametsak esan nahi dut kontatu dizkiguten eta iaia ezagutu ditugun bi ideiaren erorketa bat, alde batetik bake sozialarena eta integrazio sozialarena eta nolabait bizitza on bat eukitzeko aukeraren erorketa bat praktikan gure belaunaldian ikusten dena. Nolabait saldu digute hori posible izango zela eta batean kaleratu garenean ez da posible, ez? Eta beste alde batetik baita ere, nolabait alternatiba politikoaren gabezia hori aipatzen ari garen zera guzti horretan, ez? Hor, nolabait zentzu horretan hartzen du baita ere belaunaldiak elementu historiko bezala, gizatalde historikoki determinatu bezala, garrantzia. Eta zentzu horretan adibidez ez da kasualitatea horrelako gauzak, nolabait belaunaldi kutsu bat izatea, nolabait belaunaldiak bere horretan esperientzia historikoa konpartitzen duten gizataldeak direlako eta bar,
bueno, bere garrantzia daukatelako, ez? Esperientzia historiko horren produktu direlako eta esperientzia historiko horretan hartzen dutelako parte, nolabait, ez? Orduan, aipatuta baita ere, bueno, artera ere karrita begiratzen baldin badu belaunaldiaren elementua artearen historiografian, bueno, belaunaldia elementu oso garrantzitsua da. Artistak belaunalditan banatzen dira, bueno, aipatu daitezke pila bat, ez? Baina aipatu daitezke engaiamentuaren belaunaldia, aipatu daiteke Espainiaren kasuan 27ko belaunaldia, 36ko belaunaldia, euskararen kasuan ere bai eta barrez. Belaunaldiak dira elementu oso importanteak behintzat artearen historiografia horretan. Nola ulertu daitezke Peru belaunaldiak aipatu bezala, elementu historiografiko bezala artearen historia nola ulertu daitezke? Bai, bueno, ez dakit, ura hundiak dira, baina, bueno, pixkat, igual, labur eta azaletik eta hitz egin ez, nik uste, elementu, segurazki, belaunaldiak sailkatzeko modu desberdinak badaude, eta askotan erresena, edo, bueno, ez, lehenengo etortzen eguna adinarena izan baitek ere, nik uste, zuk aipatu zunarekin askoz interesgarriagoa dela, belaunaldi bateko kideek, konpartitzen duten esperientzia historiko hori, ez? Prozesu sozialean, bueno, bai, bizi izan dutena modu beraien borondatetik harago nolabait esatearren, ez? Tokatu zaien, jaiotza tokatu zaien momentuaren gatik, momentu horretan gertatu diren, bueno, jaso diren gertaeren gatik eta abar, ez? Bizi duten momentu hori, baina batez ere, momentu horren aurrean, hartzen duten posizioaren gatik, ez? Zehaztea edo, bueno, bereiztea belaunaldiak zentzu horretan. Azkenean, belaunaldiena badelako afinitate kontu bat askotan, badelako antzekotasun estetiko batzuk, baina batez ere politiko batzuk, horrekin estuki lotuta daudelako, ez? Antzekotasun estetikoa, ba, kezka antzekoei modu antzekoetan erantzun nahi dietelako, ez? Ba, ez dakit, bai, ba, historikoki begiratuta, ba, abanguardien belaunaldiari abanguardiei erreparatuta eta hoien inguruan hitz egiten denean, ba, futurismoaren kasua adibidez, askotan badirudi futurismoa bat eta bera izan bazela, ba, ez? Futurismoaren goiburupean denak sartze dituzu eta jazta, baina realitatea bada garai batean ba, ekoizpen baliabideen nolabaiteko garapen azeleratu baten aurrean eta industrializazioaren ez, zera horretan eta nola erantzuten zioten artistek testu inguru horri ba, hor sortzen da pixka bat futurismoaren ideia hori edo joera hori, baina ez da sortzen modu homogeneo batean eta guztiak zaku berean sartzea nahiko eregia litzateke, batez ere, berai, oza, artista horiei dagokien ez, batzuek fasistek erantzuten diotelako nolabait horren glorifikazio batekin eta bat gerraren glorifikazioarekin eta bar, eta gero babelako beste alde batean ere, ba, ekoizpen baliabidoien garapena askeari kantu egiten diotenak, eta bizkat horren, oza, justo antagonikoa dene proposamen politiko bat daukatenak, ez? Hor belaunaldiak, nik uste, interesgarriagoa dela zentzu horretan bereiztea eta ez esatea elementu estetiko hauek konpartitzen zituzten, ze hoien ondoan dagoen proposamen politikoa antagonikoa da, eta ez da ere bakarai bat konpartitu zuten edo adin bertxu bat konpartitu zuten, ze horrek ez digu benetan realki tresnarik ematen aztertzeko beraien proposamen artistiko eta politikoa, ez? Euskal Herria etorrita ere berdin, adinka egin daiteke zerrenda bat idazleena eta abar, baina hor belaunaldiak pixka bat ezaugarritzen dituena eta bada borondate politiko bat erantzuteko momentuko testu inguru historikoari eta abar, ez? Euskararen kasua izan daiteke eta abar, gero 36ko gerra eta gero ere, baina pixka bat oruntzago etorrita gerra ezagutu bezuen belaunaldi bat askatzen dena ere gerra ostean egon zen zera horretatik eta hirurogeitaloko, bueno, alurren inguruan eta ibiliziren idazle hauek eta abar, ba, ja, beste marxismoarekin eta lotzen dutenak euskalgintza eta beste proposamen batzuk eta egite dituztenak, hor ere ez da adin kontua bakarrik, baizik eta ze erantzun, o ze borondate daukaten ba, momentu historiko horri erantzuteko, ez? Zentzu horretan orduan, bai, osea, nolai belaunaldiek balio digute, naiz eta, bueno, errezkeria zerabili daitezken zentzua askotan,
bueno, ba, kontestua konpartitzen duten, kontestua konpartitzearen arabera zailkatzeko artista taldeak, eta ez kontestuari erantzuteko modua konpartitzen duten horren arabera zailkatzeko taldeak, ez? Artista taldeak. Hor gero beti daude baita ere, belaunaldirik gabe gelditzen diren artistak baita ere kasu horretan, ez? Osea, edo desgaraietan jaio diren edo aurreratuegi dauden edo atzeratuegi dauden artistak bere horretan bakarrik ulertu daitezkenak eta bar, ez? Euskal Herrian bueno, bat baino gehiagotaz hitz egin daiteke eta gaina askotan badaude horrelako figura sozialismoari edo lotu izan zaizkion zea figura batzuk. Ba, inoiz aipatu izan dugu, baina bertsoaren kasuan adibidez Jose Mari Lopetegiren zea hori nolabait baztertua izan zen eta ezin daitekena sartu espaldima horrelako malabare batzukin eta bertsolari belaunaldi batzuetan, edo Arestiren kasua nolabait ez duena euskarazko literaturgintzan topatzen bere belaunaldia, baizik eta igual erdarazkoetan topatu dezakena, edo gazteagoetan zuk aipatu dituzun Lurreko hoien inguruan eta hola ez. Zuk ere Bizkarra inoiz entzun dizut elkarrezketaren batean edo eta ez da gila publikoki edo trago baten bueltan edukitakoan, bueno, sentitu izan dezula, bertsolaritzan ere asko hitz egiten da gaur egun, belaunaldi aldaketaz, belaunaldi berriez, aldaketa multipolar batetaz eta bar, eta kontestu horretan guztian, belaunaldi baten parte izatekotan behintzat, oraindik sortzeko dagoen belaunaldi baten parte edo ikusten duzula zure burua ez. A ber, zentzuren batean derri horrean naiz nire adinkideen belaunaldikoa, modu pasibo batean nahi baldin bada, ba, nik lantzen dudan disiplina aurkitu dudalako baldintza zehatz batzuetan, nire adinkideek aurkitu duten baldintza horietan beretan. Ba, eipatu izan dugu, ba, bertsogintzak, kulturaren espresio izateari uzten dion garai batean, pixka bat goi kulturaren eta be kulturaren arteko ezberdintasun hori desmarrazten ez da nola esango nuken azten den garai batean, mediatizatzen azten den garai batean bertsogintza eta bar, badauzkagu emanak zaizkigun elementu batzuk eta zentzu horretan adinkideok konpartitzen dugu belaunaldi bat. Beste zentzu politikoago batean zu artistikoki jaio zaitezke belaunaldi baten ja eratua dagoen belaunaldi artistiko baten parte izaten edo artistikoki umezurtz jaio zaitezke generazionalki, esan nahi dut. Azken finean, artegintzan beste plano batzuetan jada egonkortzen edo eratze bidean den belaunaldi baten parte izan arren artegintzan agian ez delako mamitu oraindik. Hain justu, orain ba, hegemonia hartzen ari den belaunaldi hori edo belaunaldi austura bat existitzen da bertsogintzan, ez da agian ni politikoki parte sentitzen naizen belaunaldia ez. Gertadakizuke, arte disiplina batean, generazionalki umezur zibiltzea denbora batez eta beranduago etortzea zu parte sentitzen belaunaldi hori adinkidea ez izan arren. Nik pentsatzen dut horrelako kasuak ere badaudela bertsogintzan eta lehen hau ere aipatu izan dut. Uste dut Maialen Lujanbioren kasua adibidez esanguratsua dela, berak badauka bere adinkideen belaunaldi bat eta politikoki ere esango nuke belaunaldi horretakoa dela, baina era berean belaunaldi desplazamendu bat egon den unean bere adinkideen belaunaldiko batzuk ere desplazatuak izan dira, agian ez dute honekin ezer txarrik esan nahi, besterik gabe tokia egin zaie beste figura batzuei, beste bueno, belaunaldi berri bati, eta adibidez, nire iruditzen zait, Maialen Lujanbiok hor nabarmen aurkitu duela bere tokia eta bere goren maila estetikoa ere hor aurkitu duela. Orduan horrelako, ez dakit nola esan. Batez etortze batzuk existitzen dira adinkideen eta belaunaldikideen arte esparruan. Bai, hor
aipatzen ari garen zentzu horretan baita ere, ez? Hortik datoz konplexutasun horiek edo bat etortze ez horiek askotan baita ere, ez? Zuk esan duzu, alde batetik izan daiteke adin edo une historikoa bizitzagatik topatzen duzun, nola topatzen duzun mundua, eta gero horren aurrean nola jokatzen duzun, ez? Hor, bereizi daitezke nola baita afinitateak eta taldeak, ez? Musikaren kasuan ere nahiko nabarmen ikusten da baita ere, ez? Guain Euskal Herrian mintzat hitz egiten ari denean nola bait, benetan aldaketa musikal batzu ez, berrikuntza musikal batzuk generalizatzen ari direnean eta bar, ari da hitz egiten baita ere musikari belaunaldi berri batetaz, gure adin bueltan dabiltzanak, eta nola bait, berrikuntza batzuk egiteko, bueno, gaitasuna eta aukera eduki dutena, ez? Interesatzen zait aukera horiek, baldintza horiek nolait belaunaldi bezala, nola ulertu daitekeen edo zergatik belaunaldi horretan posible izan den hainbeste urtetan lehen aipatu dugun berrikuntza falta horretatik eta etorrita, nolait orain berriz berrikuntza hitz egitea eta musikalki aldaketak eta ematea, ez da nola ikusten duzu. Euskal Herriko musikaren, bueno, egingo dut musikaren inguruan, baina alda trasladeu bai artearen aspekto orokorrera, musika oso lotuta egonda beste garai batzuetan politikarekin, eta ez politikarekin orokorrean, baizik eta hemen proiektu politikoarekin, eta hor sortu dire musika egiteko, hor sortu musika egiteko forma bat, proposamen artistiko bat, edo artea eta musika ulertzeko forma bat, ez? Eta jendeak eta borondate kolektibo batek espresiño artistiko bat eukitean, ez? Osea, hori existitu da. Orain aipatu dugun prozesu guzti honen ostean eta proiektu horren gainberaren ostean non momentu honetan proposamen edo proiektu hori ez da existitzen edo behintzat belaunaldi berriok aurkitu gara desertu politiko batetan eta guk eduki dugun artearekiko ulerkera eta musikarekiko ulerkera guztiz desberdina izan da. Momentu honetan gure generazioak ez dugu ulertzen artea politikarekin lotuta, baina politikarekin lotuta bai, ze azkenean kezka politikoak guztiok ditugu, ez? Eta guztiok ditugu gure iritzi politikoak eta gure atxikimenduak eta bar. Baina jendeak ez du ulertzen artea eta musika borondate kolektibo batekin edo proiektu politiko batekin lotuta dagoen zerbait bezala. Hori da, ezakit, como zuzer oso, lehen aipatu duten instrumentalizazio. Orduen, eta normala da, normal, porque momentu honetan gaur egungo gazteriek eta gaur egungo generazioak ez deki referentzia moduen proiektu politiko bat eurek sentiuten dienak identifik eta ez da existiuten borondate kolektibo bat jende guzti hau edo borondate zantzuak momentu honetan pues, bai, existitzen dire ez, baina egon da urte asko non pues, jenteak ez duen eukin, ez dan sentidu identifik eta proiektu politiko batekin, ez da mugimendu politiko batekin, eta beraz, haien kezka politikoak eta haien arte espresiñoak beste leku batetik garatu dira, ez? Nik uste dut hori alde batetik, eta gero bebai sortuan distantzia formala. Hau da, lehen esan duten moduen egon da oso barneratuta edo oso integreta musika politiko hori edo orokorrean musika egiteko forma bat Euskal Herrian, eta nik uste dut ja heldu dela momentu bat non esan duten moduan borondate politiko hori edo proiektu politiko hori ja desagertzen hasten denean musika egiteko forma horrek ere agorpen bat adierazten du, hau da forma batzuk erreproduzitzen edo eskema batzuk erreproduzitzen jarraitzen dira, baina jendea ja ez da sentitzen horrekin identifikatuta, espaitu edukirik, ez du konektatzen jendearekin, ez du proposatzen konexio bat jendearen artean, jendeak ez du, musikak dekon gaitasun handiena da jendearen gan zerbait sortzea edo jendeak ikustea bere burua horretan, ez, eta hori
agortu da, ez? Orduan ikuste dut gure belaunaldiak edo behintzat belaunaldi berriak ere formalki ari direla beste euren kezkak eta euren momentua, gu bizigaren momentuan, lekuan eta kontestuan bizi guzen bizipen horiek beste erabaten adierazten hasten garela. Ez. Hori da, belaunaldi izateak edo ematen dizu, distantzia nahikoa, nolabait berrikuntza batzuk edo, bueno, bai, efektiboki egin ahal izateko, baina nolabait horrekiko zehala ere, horrekiko erreakzio hori, bueno, ez da berdina ezta ere, ez? Osea, nolabait lehen aipatzen genuen hori adibidez bizkarra. Nolabait kritikatu dezakezula edo reakzionatu dezakezula kasu honetan musikaren kasuan edo, osea, artearen funtzio politikoaren zea horren kontra eta formalki berritu dezakezula, baina nolabait gelditu daitekeela hori eszeptizismo hutsean baita ere. Bai, osea, niretzako hori ordezkatzen du. Existitu da austura, azken pandemiatik datozen azken urte hauetan existitu da austura moduko bat artegintzan eta musikagintzan oso nabarmen eta bere gestu paradigmatikoa da, gestu eszeptikoa, distantzia ironikoa arte politikoak suposatu dezakenarekiko. Eta ni iruditzen zait gainera oso sintomatikoa dela eta egia elementu bat badaukala. Alegia agortzen zegoen zerbaitekiko erreakzio bat, baina horrek eraman zaitzake absolutizatzera postura eszeptiko hori eta esatera izu ez dago modurik artea borondate kolektibo bati subordinatzeko edo arteak ez du hori egin behar. Artea lanabez, ez? Hori da debate tipikoa, Txillardegi eta Bernardo Atxaga, Iban Zaldua eta ez dakit norekin izan zuen. Arteak lanabez izan behar du, postura eszeptikoak hori auzitan jartzen du. Eta oso gure belaunaldiaren austura artistiko bat egon da, baina postura horretan ardaztua nabarmen. Nik esango nuke, nahiz eta austura horrek bere zentzu historiko zehatza duen eta bere egia elementua duen, guk ikusten dugun moduak hori transcenditu nahiko lukela. Alegia, baldintza politiko eta kulturalak sortze bidean diren enean, horrek eman beharko lioke edo baldintza sortu beharko lituzke zentzua izan dezan arte politizatu berri batek, eraberritu batek, borondate kolektibo berri bati subordinatua dagoena. Artea eta politika zaigea orokorrean, artea eta politikana ere, zuguentxe Katxalin esan dezu, zeizulain artea eta politika ba mainguruak eta barrak egin dira eta hola, baina zeizulain bueno, egokia iruditzen. Asko hitz egiten da baitare, bueno, artea eta politikaren zea horretan, militantziaz ere bai, ez? Artista asko entzuten ditu baitare, bueno, militantzia hitza hartuz bere arte produkzioaren produkzioaz hitz egiten duenean eta hola. Ez ote den askotan alare errezkeri batez edo erabiltzen hori ez dakite, sentsazio hori eman dezake ez. De hecho, lotuta dago, oza, esan badotzut, ez jatela iruditzen terminogoki artea eta politika oza, kontzeptu horretaz hitz egitea, hain zuzen ere da, uste dutelako mundu guztiek konsideretan duela politika egiten duela, behintzat gehiengo bate konsideretan dugu politika egiten duela, bere kezka politikoak bere arte produkzioan islatzen direnaren ondorioz, oso seguru esan hori da, zuzer holan dana. Beste gauza bat da, zure ekoizpen artistikoa lehen aipatutako borondate kolektibo edo proiektu politiko bati lotuta egotea eta hor sortzen den harremana, ez? Hor die bi gauza horregaitik adibidez militantziaren kontzeptua konfliktiboa da batzutan oso erresa biltzen delako ni artearen arloan militantea naz edo militantzia gaitik egiten dut. Askotan militantzia erabilita
borondate egiten den zeu zer moduen edo ordaindu barik egiten den zeu zer moduen, ez? Eta uste dut kontu zibili barra dela horregaz, osea, no nos confundamos, militantea ez da ordaindu barik egiten duzun zeu zer eitea baizik, eta borondate kolektibo bateri subordin eta egotea, horrekin lotuta egotea, eta interes kolektibo batzuekin lotuta aurrera eramatea zure arteko izpena, ez? Orduan, hor uste dut kontu zibili barra dela. Gainera, nahiko ohikoa da, gaur egun iruditzen zait, apur bat artetik aldenduz, baina horri lotuta, bai, sare sozialetan eta dagoen eredua, alegia, kausa jakin batzuekiko atxekimendua erakustea, sentsibilitatea erakustea, hauzi, zehatz batzuekiko zure Instagrameko perfilean demagun, hori hartzen da interbentzio politikotzat askotan, ez? Ez dakit, hauzi ekologikoaren inguruko postak jartzen ditut, ez dakizaren inguruko postak jartzen ditut, hor, ni iruditzen zait modu individualean soilik egiten denean, gehiago dela norberen nitasunaren eta norbere irudi publikoaren eraikuntzarako elementuak direla horiek, zerekin egiten dut bat, ez, publikoki zerekin benetan hauzi militante bat baino. Denaen, osea, ez jate iruditzen bez, horren responsabilitatea edo ardura jendeak berak dekonik edo dekogunik, baizik eta uste dut dala sintoma bat gizarte guztiz despolitizatu batena proiektu politiko iraultzailearekiko umezurtz dauena eta bebai zelan gizarte kapitalistak sortzen deuen kontesto bat non balidoa dan politika izatea, politika egitea izatea edo ez osarri laultzaia izatea norberak uste duena esatea. Eta ja, ez uste dut ezi izan garela horrelako militantziaren kontzeptu bat izateko eta artearen ekoizpenan ikusten da, musikan ikusten da hori. Bai. Eta gero, bueno, atera ditugu artea, politika, militantzia, beste hitz nola baite handi bat gai hauei gagozkionean konpromisoarena da, ez? Artea eta politikaren zea horretan, konpromisoa ateratzen da etengabe, hitz bezala, elementu zentral bezala. Hitz egokitzat daukazu ezuek zuen artearen politikotasuna izendatzeko orduan, hitz egokia iruditzen zaizue konpromisoa zuen kasuan. Nik uste hitz baliagarria badela deskribatzeko zerbait badela konpromiso hori nola erabiltzen den, ez? Baina norbera, oza, norbere burua, baino, norbera baino arago dijoan zerbaitekiko konpromisoa, ez? Eta militantzia ere zentzu horretan ez badago hori pues, zure buruaren militante zara, ez? Ez zara beste zer. Eta orduan borondate kolektibo horrekiko subordinatuta edo nahi den bezala esan, ez? Osea, zure burua gainditzen duen beste zerbait, baina ez beste zerbait modu transcendentalean ezaket, ez? Badago beste zerbait ni ez naizena, baizik eta kolektibo bat dago asmo bat, dago zerbait konpartitua dena, zeinaren parte naizen, ez? Eta horrek ematen diola zentzua konpromiso horri, ez? Egiten dituen gauza guztietan, edo horrela izan beharko luke, edo hori izan beharko litzateke helburua, ez? Pixka bat, Katjanek esan duen bezala, joera, hain zuzen ere, kontrakoa delako, ez? Bai, bueno. Gero, kuriosoa da, artearen munduan, ze gaizki ikusita dagoen subordinazioaren kontzeptua, ez? Bueno, orokorrean uste dut, gaur egungo gizartean oso gaizki ikusita dagoela subordinazioaren kontzeptua, ulertzen dalako zerbaiten menpe era negatiboan egotearekin, ez? Existiko basa moduen gizon potolo bat sozialismoa ditzen dana eta esaten dozkuna artistoi edo militante garen artistoi ze lan konposatu behar dugun eta zerrin behar dugun gure proiektu artistikoak gaz, ez? Eta uste dut, bebai dela sintoma lehen aipatu duten ana, ez? Baina subordinazioaz ari garenean ez garela ari beste norbaiten azpian jartzeari edo beste norbaiti esleitzeari gure produkzioaren gaineko erabakiak hartzearena, baizik eta ulertzea, zuk esan duzu moduen, nik egiten dutena ez dela nire eta ez dela nigatik.
hori superetan deuela, eta nik uste dut, de hecho, joder, objektu artistiko baten potentzia askotan hor dauela, ez? Borondate kolektibo horretatik ateratzen dana, gero zenbat jenderen gana iristen da, eta zer sortzen da jende guzti horrek sentitzen duenean abesti hori berea ere badela, edo batera abesten direnean abesti batzuk, ez? Osa, guztot, como, potentzialidade... Osa, potentzialidade handie dekola hortik ikusten danen edo hortik sortzen danen. Eta guzti hori oso lotuta dago gainera, ba, artearen kontzeptu oso moderno eta burgez batekin nahi baldin bada, dela artearen sekularizazioa, lehen hitz egiten genuen, artearen bere gaintasun estetikoa, artea da artefaktu bat, helburu bat dena bere hortan, autonomoa, eta bar, eta horren korrelatoa da, artista ere sortzaile gisa ezaugarritua, alegia, ez dakit, bere lan objektuaren gainean, bere borondatearen bidez, zerbait berria, iznilo, jartzen du, eta hori da sortu nahi duena, eta kitxo, eta eragiten duena agitazioa, izan daiteke, ba, beste baten esperientzia estetiko pribatu bat, edo dena delakoa. Guk beste dimentsio bat ere bilatzen diogu, eta izan badu, arte disiplina gehienek daukate horrelako agitazio elementu bat, eta afektu kolektiboak eragiteko gaitasun bat potentzian behintzat, eta hori nire ustez instrumentalizatu beharreko zerbait da. Alegia, niretzat arteak lanabez bat izan behar du zentzu horretan. Egia da, batzutan, horrekiko ukapen moduko bat sortzen dela ulertzean arteak propagandistikoa izan behar duela, ez? Ez dakit, hor bereizketa ere garrantzitsua da propagandaren eta agitazioen artean. Ez dago zertan teoria bat esplikatu artelan baten bidez, ez dago zertan arrazoimena apelatu eta zerbaiten kausak modu zientifikoan azaldu. Baina agitazio elementu bat guk nahi zeinez arteak badu eta norabidetu daiteke zentzu batean edo bestean. Orduan, artearen lanabez izaera ukatzea askotan norberen buruari trampak egitea da eta lanabez hori ba beste esku batzuetan ustea. Bai. Sartuko gara pixka bat gehiago lanabez izaera horretan eta norantz norabidetu, bueno, daitekeen edo ezin daitekeen, baina aipatu duzun beste zea bat bizkarra. Artista moderno eta burgesaren sorrera horrena, artista eredu horre, klaro. Artista ulertzen baldin badugu sortzaile, utxetik sortzen duen norbait bezala, genio, individual bezala eta bar, kompromiso hor sartzen da. Klaro, ze artista ez da nolabait talde antolatu baten beste parte bat gehiago zeinarekin konpartitzen duen, izateko arrazoia eta konpartitzen dituen borondate guztiak eta asmoak, baizik eta, bueno, berak izan behar du bere buruaren arrazoi eta hortik bakarrik sortu behar du, bere individualtasun horretatik. Orduan, konpromisoa da nolabait bere arte hori politizatzeko modu bakarra, alegia. Bere sorkuntza individual hori, bueno, pues, aipatu ditzake, ba, interesatzen zaizkion edo ba, kritika sozialen bat egin dezake, edo bere kezka politikoren bat edo sartu dezake, baina beti ere bere gaintasun hori eta bere individualtasun hori ukitu gabe ez. Eta hori nik uste dut baita ere, inkluso eraman daitekeela gure buruan daukagun artista iraultzailearen figura horretara. Ze guk artista iraultzailea pentsatzen dugunea, normalean pentsatzen duguna aurreko mendeko, batez ere bigarren erdialdeko artista iraultzailearena da. Alegia, artista individual bat, nolabait bere gitarra hartu eta mikrofono batekin milioika pertsonaren aurrean jartzen dena, Victor Jara bat, ez? Estadio batean jarri daiteken aurrela, eta milioika pertsonaren aurrean bera kantatzen duena, dela nolabait masa antolatu eta politizatu horiek, nolabait hartzen duena eta afektu horiek guztiak konpartitzen dituztena, ez? Eta milioika pertsonaren aurrean gitarrak zea bat egin, soinu bat egin, eta ja iraultza lain kantatzen hasiko direla zea guztiak, ez? Hori da daukagun eredua, edo nolabait artista engaiatuaren zera hori, ez? Nolabait, bere individualtasunetik, bere kezka politiko horiek, ja masa politizatuta dauden ez eta bar, konektatzen duena zera horrekin, ez? Klaro, galdera da, eredu hori zenbateraino zaigu erabilgarri nolabait egoera erabat kontrakoa denean, alegia, erabat garai despolitizatuetan gabiltzanean eta bar,
zenbateraino zaigu erabilgarri artista individual konprometitu edo engaiatuaren figura hori. Zain ondik... Bai, nik uste hor gauza asko txirikordatzen direla fenomeno hoietan, ez? Artista engaiatuaren fenomeno hoietan eta, bueno, gaur egunetik ikusita eta momentu honetatik ikusita, ba, erreferentzia konkretu batzuk badirelako ateratzen direnak, ez? Historian, bueno, ba, erreferentziak izan daitezkena, baina hor gauza asko galtzen direla segurazki tartean eta hor aztertzeko asko eta interesgarria egongo delako, ez? Baina esperientzia gehiago egongo direlako, ba, beste artista batzuena, beste modu batera lan egin dutena eta dena delakoa. Baina bai, askotan gaur egunetik bai egiten da, ez? Nolabait, erreferentziatzat hartzen dira artista engaiatu horiek, ez? Artista bakar hori jarriko dena, milioi bat pertsona horrean, dena delakoa. Horiek hartzen dira artista irautzaia erreferentzia bezala gaur egun askotan. Gaur egun, erabat despolitizatua, erabat momentu despolitizatua eta despolitizatzailea denean, ez? Gaur egun zentzurik ez leukake horrelako zerbait egiteak, oza, ez luke... Ezakit, jendeak erantzungo luke horrelako zerbaitan horre, ezakit funtzionatuko lukeen. Ezakit zentzua haukan ere ez galderak, ez? Horrelako artista eredu batek gaur egun leku hauka? Ba, segurezki, ez da belako ez baldintza politikoak, ez kontzientziari dagozkionak, ez dena delakoa. Horban, gaur egun bestelako lan bat egin barko litzateke, gaur egun bestelako eredu bat eraiki barko litzateke, bestelako eredu bat proposatu barko litzateke, eta segurezki esperientzia asko daude historikoak eskapatzen daizkimunak eta horrentxe bertan ba, ez ditugunak mai gainean jarriko, baina erantzuten diotenak beste behar batzuei, ez? Eguneroko behar batzuei, lan artistikoak egunerokoan militantziari edo proiektu politikoei ekarri egin diezaiken ekarpenari dagozkionak eta bar. Eta nik uste, baela gaur egun momentu horietako bat, nolabait, garapen batera bidean edo abia puntu batzuk edo abia puntu bat jartzen hastekoa horretara begira eta horretaz hausnartzekoa eta eredu bat proposatzekoa. Zentzu horretan, claro, egoera oso bestelakoa denean mugimendu iraultzailearena ere, aipatu ditugun testu inguru horregatik guztiagatik, nolabait, egin behar nagusia edo une politikoa gaur egun mugimendu sozialistarena denean alderdi, bueno, langile alderdi iraultzailearen berregituratze oinarrizkoa, alderdi komunistaren berregituratze oinarrizkoa, bueno, pentsatu daiteke espontaneoki mugimendu horren garapenarekin edo, ba, bueno, borondate hori zabalduala, artistak ere, bueno, ba, kantatuko dutela, idatziko dutela, borondate horretatik. Baina, era berean, bueno, automatiko izate hori normalean ez du horrela funtzionatzen, ez? Badago elementu bat antolatu behar dena arte iraultzailearen praktika hori arte iraultzailea bera antolatu beharreko zerbait bezala ageri zaigu gaur egun baita, ez? Ez dakit. Bai, osea, nik uste dut egiten dugunean berba kultura politiko berri bat sortzeaz, uste dut egiten dugula berba kultura politiko berri bat sortzeaz non artistak ulertuko diren edo artistok ulertuko dugun gure burua militante bat gehiago bezala zeinak bere praktika ulertuko duen proiektu politiko baten garapenarekin lotuta. Eta ustot momentu honetan gauzela, bueno, ja indugu berba ze momentutan aurkitzen den gure belaunaldia eta ze lekutatik egiten dugun gure arteko izpena gure belaunaldikoak, ustot kezka politiko batzuk existitzen diela ja gaur egungo belaunaldiko artistetan eta musikarietan, ustot existitzen dela bebai nahi bat inkluso aspirazio batzuetaz hitz egiteko, osea, ez dela guztiz despolitizatua eta guztiz eszeptikoa, baizik eta existitzen diela baldintzak guzti hori antolatzeko eta usteot gure egin beharra zentzu horretan dala esatea, bale, kultura politiko berri bat mai gaineratzen gabiz, kultura politiko berri bat sortza mai gaineratzen gabiz, nola antolatuko dugu artea honen baitan, eta nola antolatuko gara artistak kezka guzti hauek konpartitzeko, hitz egiteko zelan bideratuko dugu zen gure proiektu artistikoak, arteaz hitz egiteko, konpromesuaz hitz egiten ari garenan, ez gara ari soilik banatzeaz gure konpromesua realitatearekiko eta bestalde batetik artearekiko baizik, eta guk behintzat ulertzen dugu guk
arte ekoizpenaren arte ekoizpen prozesu horretan artearekiko ere konpromiso bat daukagula eta egin nahi duguna edo esan nahi duguna horren forma emoteko ezinbestekoa dela ikusteaz artearen baitan nola murgildu gaitezken eta ze posibilitate dituen arteak, ze posibilitate dituen musikak, nola erlazionatzen den artea gainera realitatearen beste aspektu guztiekin, osea, hausnarketa horiek hor daude eta uste dut erantolatuan egitea ezinbestekoa dela eta guk zentzu horretan horrekiko apuestu bat egin behar dugula. Eta gainera antolatua izateak, bueno, esan nahi du hainbat gauza, baina ez da egiten. Ekoizpenaren arrama partikular bezala ulertuta, lan prozesu kolektibo bezala ere ulertu beharko genukela iruditzen zait. Eta badaude gainera horren espresio espontaneo batzuk, alde batetik existitzen dira, orain beren lana ezain modu individualean baizik eta modu kolektiboago batean ulertzen dutenak, edo inkluso aspektu teknikoari begiratuta, pelikula bat egitea lan prozesu kolektibo ikaragarria da, sekulako antolaketa tekniko kolektiboa behar du helburu batera begira. Ba, pelikula batean teknikoki ja egiaz existitzen den hori, zentzu politiko batean ere antolatu daiteke lan prozesu kolektibo bezala. Ba, gu edo gure inguruan entxeatzen ari garen adibidez ekidak egiten dituen proposamenak, horiek horren isla dira, ez? Eta doaz, erabat, sortzaile individualaren figuraren mistikaren kontra ere. Eta iruditzen zait elementu kolektibo hori importantea dela. Bai, zentzu horretan aldarrikatzearen artista kolektiboaren baita. Hori da, hori da. Zentzu horretan artista kolektiboa, nolait, esan bezala artista individuala gainditzen duen arte eredu bezala, eta baita ere inkluso disziplina arteko, disziplina eta lan, nolabait, lan intelektual eta manualaren arteko zera guztiak aipatu dituzun lan tekniko hori guztia batzen duen eredu bezala, eredu nahi bada, bai, hori guztia gainditzen duen eredu bezala, eta era berean baita ere eredu disziplinatu eta organikoki lotu bezala, ez? Eta ekida nolabait organo politiko bezala ere, hortik ulertuta baita ere, ez? Bai, modu kontzientean antolatzeko jardun artistiko hori, ez? Ze lehen momentu batak esan dut, ez bazera zu gandik aragoko zerbaiten ekiko ez baukazu kompromiso hori, zure burua ekiko baukazu kompromisoa, baina hori hainbaten mugatua da, zen horbera ez da inoiz individuo bakartua, baizik eta gizarte baten partea eta gizarte hori antolatua dago, ez? Dinamika batzuek antolatzen dute eta pixka bat, hor bakarrik dagoen artista ere antolatua dago eta men egiten die lege batzuei eta dinamika batzuei eta bar, eta nik uste proposamena badela hain zuzen ere horri kontra egingo dion, hori gaindituko duen eta horriko antagonikoa izango den proposamen bat, ez? Bai, gizarte ereduari dagokionez, baita ere arteari dagokionez eta artea egiteko moduari dagokionez. Eta horretara bidean, prozesu horretan eman beharreko pausoak ematea pixkanaka, ba, lan artistikoa antolatuz, artista kolektibo bezala jardunez lan batzuk egiteko eta bar.